Kaixo, Jaione naiz. Gaur, Saharari buruzko istorio bat kontatuko dizuet. Hementxe aurkitzen den basamortua da. Hona hemen, Laila, gamelua. Amets bat ere badugu, eta espero dugu azkar betetzea. Laila gameluak begi handiak ditu. Marroi kolorekoa da, eta hanka oso luzeak ditu. Horregatik, Afrikako gamelurik azkarrena. Laila, Afrikako gamelurik bizkorrena. Lailak badaki oso azkarrak diren animaliak daudela. Zaldia, gazela, kangurua. Europa, Amerika eta Ozeania ezagutzea gustatuko litzaioke, haiekin korrika egiten. Baina ia ezinezkoa da Laiak bidaiatzea. Errefuxiatuen kanpamendu batean bizi da. Tinduf, Argelia. Lurralde oso tristea da. Haien biztanleak dohaintzei esker bizirauten dute. Laila lehen etzen errefuxiatu kanpamenduetan bizi, Saharaguien lurraldean baizik. Mendebaldeko Saharan. Emakume eta haur saharaguiek jantzi koloretsuak eramaten dituzte. Saharaguiek asko maite dute esnea eta tea. Gerra bat egon zen. Marruekos eta Mauritaniak Saharaguien lurraldea nahi zuten. Laila eta beste herritar guztiak kanpain dendetan bizitzen hasi ziren, Jaima izenekoak, eta poliki-poliki buztinez egindako adobezko etxeak eraiki zituzten. Basamortuko bizimodua gogorra da. Etxeetan ez dago urik, ibairik eta landarerik ere ez. Hala ere, Saharaguiek putzuak, eskolak eta ospitaleak eraiki dituzte. Guztiok ametsak ditugu. Lailarena korrika egitea da. Aske korrika egitea. Eta Saharaguiena itzultzea. Bere lurraldera bueltatzea. Eta zu, zein da zure ametsa? Munduko medikuak pertsona guztientzako osasun eskubideak lortu nahi dituen elkartea da. Ospitalera joan ahal izatea, medikamentuak eskuratzea, txertoak jartzea, osasungarri jatea, eta gauza gehiago. Denek osasuna izateko aukera lortzeko lan egiten dute. Hau guztia ez da erreza toki askotan. Horregatik, munduko medikuek lan handia egiten dute mundu osoan aukera berdinak izateko.